Pekatua eta heriotza garaitu dituen Kristo pistua ospatzen dugu igandero. Bere errukia betierekoa delako eta gugana iristen delako, konfiantza osoz gertura gaitezke mai honetara. Berak ez du errukizko mezua mundura ekarri bakarrik egin, baizik eta adiskidetu egin gaitu betiko jainko aitarekin. Hori ospatzen dugu mesetan. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Jesukristo bekaturik ez duen gure bitartekoa, otoitzean ari da geure alde eta dizkidetu egiten gaitu aitarekin. Iriki dezagun bada geure espiritua damurako, jaunaren maira hurbiltzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, Pedro damutuari barkamena eskaini zeniona. Erruki jauna, Jesus jauna, lapurronari paradisua agindu zeniona. Kristo erruki, Jesus jauna, bekatuen barkamenerako apostoluei Espiritu Santua eman zeniena. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti saltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zure seme bakarrak gurutzeko eriotza onartzea nahi izan zenuen, gizon emakume guztien salbamenerako. Egizu, haren misterioa lur honetan ezagutu degunok, iritsi dezagula zeruan haren salbamen betea. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Números. En aquellos días el pueblo se cansó de caminar y habló contra Dios y contra Moisés. ¿Por qué nos has sacado de Egipto para morir en el desierto? No tenemos ni pan ni agua y nos da náuseas ese pan sin sustancia. El Señor envió contra el pueblo serpientes abrasadoras que los mordían y murieron muchos de Israel. Entonces el pueblo acudió a Moisés diciendo: hemos pecado hablando contra el Señor y contra ti. Reza al Señor para que se aparte de nosotros las serpientes. Moisés rezó al Señor por el pueblo y el Señor le respondió: haz una serpiente abrasadora y colócala en un estandarte. Los mordidos de serpientes quedaron sanos al mirarla. Moisés hizo una serpiente de bronce y la colocó en un estandarte. Cuando una serpiente mordía a alguien, éste miraba a la serpiente de bronce y salvaba la vida. Palabra de Dios. Te alabamos. San Pablo apostoluak Filiporrei egindako gutunetik. Kristo Jesusek jainkoaren izaera bereko izanik,
Ez zion gogor eutxi jainkosko bere mailari, bestela baizik zegozkion aintza utzi eta esklaboiza hartu zuen, gizakien antzeko eginez. Eta gizaki bezala agertuz apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez heriotzaraino, gurutzean hiltzeraino. Horregatik denen gainetik oratu zuen jainkoak eta izen guztietan bikainena eman zion. Jesusen izenaren omenez dene belaunak makur daitezen, zeruan, lurrean eta lurpean. Eta mingain guztiek aitor dezaten Jesukristo dela jauna, jainko aitaren aintzarako. Jaunak esana. Jauna zurekin. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a Nicodemo: nadie ha subido al cielo sino el que bajó del cielo, el Hijo del Hombre. Lo mismo que Moisés elevó la serpiente en el desierto, así tiene que ser elevado el Hijo del Hombre, para que todo el que cree en él tenga vida eterna. Porque tanto amó Dios al mundo que entregó a su unigénito, para que todo el que crea en él no perezca, sino que tenga vida eterna. Porque Dios no envió a su Hijo al mundo para juzgar al mundo, sino para que el mundo se salve por él. El que cree en él no será juzgado. El que no cree ya está juzgado, porque no ha creído en el nombre del unigénito de Dios. Jauna que sana. Aurten igandea tokatzen da gurutze santuaren goralpenaren festa eder honekin. Guretzako gurutzea zerbait polita da. Kristauon simboloa. Askotan lepo inguruan damakigun simbolo bat. Eta askotan identifikatzen gaitun simboloa da. Baina simbolonek ez da bakarrik simbolo bat. Baizik eta bizikizun bat, barruko bizikizuna. Kanpotik damakigun bizikizuna lepoan edo nunbaiten emango dugu, baina barrutik eraman berdugun bizikizuna da. Eta hortara gonbidatzen gaitu gaurko liturgiak. Badakigu edozein bizitza dugularik, gurutzea izango dugula. Zer da gurutzea edo zer ulertzen dugu gurutzetaz? Sufrimentua, ulertu ezin dugun erabaki, momentu edo gauzen bat, edo gure
komodidadetik ateratzen gaitun ekintza bat. Eta danok bizi dugu. Kristaua izen, ez izen, gaztea izen, zarra izan, Europan bizi edo Asian bizi. Danok damakigu geure gurutzea. Batzuena izango da txikiagoa, beste batzuena da handiagoa. Bakoitzaren tamainaren araberakoa. Bakoitzak eramateko ahalmena duen araberakoa. Orduan, zer egin behar dugu gure gurutze horrekin? Sufritu. Jesusen proposamena ez da hori. Gurutzeak sufrimentura askotan eramaten gaituk. Ez bakarri sufrimentu fisiko batera, Akaso sufrimento psikologiko bat ere badago. Ama gaixotasun handi batekin daukat, eta ezin diot, azkenengo momentutan dago, ezin diot ezer egin. Sufrimentu fisikorik ez dago, bai psikologikoa. Nola lagundu nere amai. Eta sufrimentu hori jangoikotaz sinisteak ez digu kentzen. Jangoikoataz sinisteak eramaten gaitu sufrimentu hori beste zentzu batekin bizitzera. Jakitea, bizi dugun bizitza, bizi dugun gurutzea, ez dela betiko, eta ez duela berak azkenengo hitza. Hori da, ez dela betiko, eta ez duela azkenengo hitza. Gaixotasun bat dut, edo zerbait pasau zait nere bizitzan, seme bat hil zait, ez du azkenengo hitza heriotz horrek. Ez du sufrimentu horrek azkenengo hitza nere bizitzan. Itxaropenak du azkenengo hitza, fedeak du azkenengo hitza. Eta hori nola bizi, horren zentzua nola eman, jangoikoari begiratuz eta esanez, jauna, lagundu gurutze astun hau eramaten. Muchas veces en la vida pensamos y tenemos la tentación, no solo es una tentación humana, sino también es una tentación que no viene de Dios, de cuando sufrimos, vivimos y nos toca vivir la cruz, dejar lo que somos, dejar lo que tenemos y dejar nuestro camino y ir a otro camino, pensando que en ese camino, en esa nueva decisión, en esa nueva vida, no va a haber ninguna cruz. Y todos sabemos aquí que cualquier vida, independientemente de la edad, la condición, el nivel de vida en donde vivamos, siempre hay cruz. Y eso nos hace entender, y Jesucristo nos lleva hoy con la liturgia y con las lecturas de hoy a entender que no nos podemos despegar de la cruz, porque es algo humano, no somos perfectos. Por lo tanto, ¿qué hacemos con la cruz cuando pesa, que a veces pesa? ¿Qué hacemos? El Señor nos dice una cosa: si queréis seguirme, coger vuestra cruz y seguirme. Coger la cruz en un cristiano es aceptar la realidad, es no ir en contra de esa realidad que se me ha impuesto, que muchas veces no ha sido elegida. Coger la realidad y, en la medida de lo posible, colaborar con Dios para que con la cruz de Dios, con la gracia de Dios, con el amor de Dios, con la paciencia de Dios, esa cruz sea vencida. Porque tenemos la confianza que el Señor nos ha dicho que si esa cruz la cogemos, la portamos y la vivimos, esa cruz
siempre, siempre, siempre va a dar resurrección, va a dar vida. Pues que esa cruz sea para nosotros como trampolín para ese encuentro con Jesucristo sufriente, para que el sufrimiento suyo nos dé también a nosotros aliento de seguir de querer luchar por el fin, que es pues nuestra salvación, ¿no? La salvación ya desde ahora, de vivir en el amor que Él nos tiene, ¿no? La última palabra en nuestra vida no la tiene el sufrimiento. La última palabra en nuestra vida no la tiene la muerte. La última palabra en nuestra vida no la tiene la cruz. La última palabra en nuestra vida la tiene el amor que emana de Jesucristo y que nos da la vida eterna. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernotara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainkoa ital guztiunaren eskuin aldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, dei egiogun jangoikoaren errukiari, eta eskadeza egun entzun ditzala uste honez egindako otoitzak. Elizako arduradun eta zerbitzarien alde, jaunak bizitza leiala izateko grazia eman diezaien, beraien ministeritzari dagokionez, egigun otoitz. Por los chicos y chicas que han empezado el curso escolar, que este tiempo de aprendizaje les haga crecer sanos en el cuerpo y en el espíritu. Roguemos al Señor. Gaxo eta ezin duen alde, jaunak barne sendotasuna eman diezaien, bere minetan itxaropenez bizi daitezen, egigun otoitz. Por todos nosotros, que como Jesús nos ha enseñado, sepamos perdonar a los que nos han ofendido o nos han hecho daño. Roguemos al Señor.
Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, mundu guztiko pekatuak kentzeko gurutzeko aldarean eskainitako opari honek, garbi gaitzala pekatu guztietatik. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti erekorri. Gurutzeko zuaitzean ezarri baituzu gizon emakume guztien salbamena. Heriotza sortu zen toki beretik sortu zedin bizia. Eta zuaitzean garaila izandako etxaia, zuaitzean garaitu agertadadin Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafin doatxuek zuri auspez agur egiten. Postasun bera baititu zerutar guztiak elkartzen. Ona rezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotxak. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Igitzazu bada santo gardeuek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue
eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación. Y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramasuma itazu nozora, Leon gure ita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun, Antxon, Jose Manuel, Edu, Juan Antonio, Mari Jose, Guadalupe, María Pilar, José Miguel, Borja, Micaela, Edurne, Azko Jeregi familian hildako zenide guztiek, Jose eta Rosario, Uranga Jeregi familian hildako zenide guztiek, Goroztola Urbi eta familian hildako zenide guztiek, Jose Ignacio eta Marcos. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxi ezagon, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santoarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagon. Amen.
atera gitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurgunotan zure arrukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zorienaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak.
Egin dezagun otoitz. Jesu Kristo gure jauna, zure eskutik hartu dugun janari santuak indar berriturik, zuri otoitz egiten dizugu, gurutzeko zuaitzaren bide salbatu eta bizi berritu gaituzunok, eraman gaitzazula pizturaren aintzara. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Ohar bat, datorren igandean mesa 12 izango da. El próximo domingo la misa será a las 12. Jauna zurekin. Eta bedenkazitzatela jangoiko algoztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta igande eder bat izan dezazuela.